Lehartibai arnasgune da osotasunien eta Euskal Herrien arnasgune da eskualde bakarra da ganera, orduen aparteko garrantzi edeko zentzu horretan. Oin arteik berez gertaudien gauza asko, hemendik aurrera badakigu ez diela holan gertauko, proiektzio horregaitik, eta ikusten dugu zelako ezaugarri asko pentsau ere joskuenak hemendik eta oso urte gitxire egoera asko aldatu leikela euskerien kalterako. Horren lanketa eiteko bi kontu edo proposatu dugu. Alde batetik badau, ez? Lanketa politikoago bat, baina beste alde batetik nahi genuen hori herrietara jeitsi, gizarteratu, eta herrigintzan apur bat estrategia horren aldeko konpromisoak indartu. Orduan, esnatu da hori da konpromisoen dinamika bat. Eskatzen zaie eskualdeko eragilei konpromisoak hartzeko Lehartibaik Euskararen arnasgune izaten jarrai dezan. Udalek hartu dabe pausua egoera ikusitxe zerbait egin behar dalako, baina hemen hanka asko bilatu berdi eta eragiletzan nahi zuzen bilatu behar da indarra. Esa querido, ezta? Esaten da bena, bakarrik igual harino zoizela, baina alkarrea zurruno aiauko arila, ezta? Zemat eta alde gehiotik etxen dugun alegin hau eta kontzientziazioa zabaltzen den alderdi ezberdinetatik, eragile ezberdinetatik, uste dut horrek indar gehio eukileikela eta rekorrido luzia eta zabalago bat. Ergin artian praktika honak ikasi aldo duzein, bata bestia zertan dabilen, zertan ez dabilen, eta apurat konpromisua eskualde mailan hartzen badira, herri mailan barik askoz bezakona baixalek eitzen dana. Eta orduen ezinbestekue da bai Lehartibaiko arnasgune isaeria eusteko, baina baite Euskal Herri osorako Lehartibai dan hori bere horretan jarraitzen dabela bermatzeko Lehartibain esnatu dinamika hau abiarazuti eta oso erantzun hona auki dauganera eskualdeko herritarran eta eragileen aldetik, orduen hortxe gabiz.